Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara. Iraiak 21 dugu gaurkoan osteguna, egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon, Arraitz. Zer moduz? Ondo. Ongi. Osteguna, bai. Ja, ostegura gertu dugu, ezta? Bai, nabaritzen da. Ongi. Bueno, gaurkoan egia esan aste honetako gaia Katalunia da, ezta? Bai, eta hilabetekoa segurazki ere. Bai, nik uste dute referenduma pasa eta gero, edo nik uste ere pasa eta gero ere hitz egiten jarraituko dugula. Beraz, bueno, badakigu atzo jende pila bat atera zela Kataluniako kaleetara, Bai. protesta egiteko, eta Nafarroan ere horrela gertatu zen, ez? Bai, atzo Iruñan arratsaldeko 7 ere kontzentrazioa izan zen Udaletxe plazan, eta jende asko egia esan da, bai. Bai, badakigu ere Nafarroako herri desberdinetan ere elkarretaratzak egin zirela, egoera hau salatzeko, eta, bueno, egia esan datozen egunotan ikuste honekin ere jarraituko dugula. Bai. Dena den gaurkoan iraiak 21 Bai. daukagu, ze gertatu da egun honekin historia zehar. Bai, orain dela 80 urte baino gehiago, tresna bat asmatu zen edo patentatu zen, gaur egungo argazkilaritzan aurrerapen handia suposatu zuena, gero ikusiko dugu zein. Eta gero beste alde batetik, ere orain dela gutxi gora bera, ia urte berean, gaur egun ere oso arrakastatsua den fantasiazko eleberri bat argitaratu zen, eta gero jakingo dugu zein. Oso. Eta gaurkoan egunkarietan, dakigun moduan, zein dugu protagonista nagusi Katalunia dugu, izan ere atzokoan hainbat atxiloketa izan ziren, ia 15 atxiloketa, uste dut, goikargudunak gainera gobernukoak, eta horren ondorioz, badakigu mobilizazio ugari egon zirela Katalunian, eta horixe dugu egunkari guztietako lerroburu, argazki eta protagonista nagusia. Beraz, egunero bezala has gaitezen. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1930 urtean Johann Ostermeyer argazki kameraren flasha patentatu zuen. Ez zuen flasha asmatu ordurako magnesiozko hautsa erabiltzen zituztenak existitzen zirelako, baina bere ekarpena bonbilazko flasha izan zen. Era berean, 1937 urtean Londresen J.R.R. Tolkien idazleak The Hobbit fantasiazko eleberria argitaratu zuen. Gaur egun fama gehienetako bat da, eta izan ere zinemarako adaptazio asko eta arrakastatsuak egin dira. Azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Arraitz, hauexek dira gaurko egun titularrak. Honako albisteak utzi dizkigu hortzegun honek. Mobilizazioak Euskal Herria Kataluniari babesa adierazi asmoz oso larritzat jo dute Guardia Zibilak egindako polizia operazioa barkatu. Eta gure gana gerturatu, Salestarren dorreak 13 solairutara murriztea proposatu du gobernuak, saldu ez diren lusaietan. Erdibideko irtenbide bat proposatu die Nafarroako gobernuak Iruñako udalari eta Salestarrei. Nafarroak kartzela eskumena berreskuratzeko eskatu du salaketak parlamentuan, eta parlamentuan jarraituz estaletako jolastoki eskatu dugu San Francisco eskolak. Iruñako udalak 2017-2019 aldirako turismorako plan estrategikoa aurkeztu du, eta kiroletan osasunak agur errandioko parik adizen aurka galdu ondoren. Albisteekin bukatzeko euskarazko ikuskizun ikusteko aukera izanen da urrian Gaiarre antzokian. Eskerrik asko Aitziberriturri eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, egunero bezala has gaitezen egunkaritako azalekin. Diario Navarra egunkarian gaurkoan nola ez Katalunia dugu protagonista nagusi, justiziak Kataluniako erreferendum ilegalaren antolatzaileen egitura desegin du. Generalitateko 10 bat goi kargudun atxilotu dituzte, eta tentsioa izan zen Kataluniako kaleetan milaka manifestari
kalera atera eta gero. Rajoyek ohartarazi du ilegalitate bakoitzak erantzun irmoa izanen duela. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista Mexiko dugu, izan ere Mexikok 1985ko izua berriz ere bizi du. Astearteko lurrikarak 7,1 gradukoa izan zen eta 225 hildako utzi ditu dagoeneko. Bukatzeko beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik Salestarretako altuera dorrei dagokionez 17tik 13ra jaistea proposatu dute eta bukatzeko Nafarroako Unibertsitate Publikoak 4 gradu berri izanen ditu hurrengo ikasturtean. Protagonista nagusi Katalunia baita ere gaurko Diario de Noticias egunkarian. Titular erraldoi batek halaxe dio, Kataluniaren aurkako kolpea. Rajoyek Guardia Zibila aukeratu du urriaren 1 geldiarazteko. Milaka pertsona kalera atera ziren, botaren garrasi eginez, gobernuko 12 goi kargudun atxilotu eta gero 10 milioi boto paper konfiskatu zituzten gainera egindako erregistroetan. Rajoyek Puigdemonti erreferendumari uko egiteko exigitu dio, egoerak okerrera egin ez dezan. Kataluniako gobernuaren gastu guztiak gainera Montororen kontrolpean gelditu dira. Eta hortxe dugu atzako protesta baten irudia, argazki handi batean erdialdean. Bukatzeko, etxera itzuliko gara, izan ere udaltzaingoen sindikatuen gehiengoa Beamonten legearekin ados dago. Eta gai berbera gaurko gara egunkariari dagokionez ere, Katalunia dugu lerroburu nagusiko albiste nagusia, estatuaren erasoa eta gero Katalunia demokraziaren defentsan kalera atera da. Kataluniako gobernuak martxan jarraitzen du erreferendumarekin deklaratu gabeko salbuespen egoera baten aurrean. Jendetzak protestatu zuen erregistratutako egoitzen aurrean atzo arratsalde eta gau arte iraun zuten protesta hauek. Rajoyek aurrera jarraitzen du PSOE eta Ciudadanosen babesarekin. Bestalde, 3 albiste gehiago nabarmenduko ditugu, Mexikon 225 hildako lurrikara eta gero, Ricardo Arregi gaur egunera ekarriko du garak eta bukatzeko txosten batek armagabetzearen inguruko balantzea egin du. Eta Katalunia ere protagonista nagusi gaurko berri egunkariko azal ia osoan. Lerroburu nagusiak argazki handi batez lagunduta jendetza eta poliziarekin hauxe dio, kaleak hartu dituzte katalanek Espainiak autogobernuari egindako erasoari erantzuteko. 15 atxiloketa egin eta 51 egoitza miatu dituzte poliziek Generalitateko goi kargudunak dira tartean. Milaka eta milaka herritar jarri dira indar armatuen aitzinean galdeketaren eta demokraziaren alde egiteko. Eta horren erakusle den argazki handi bat ikusi dezakegu gaurkoan, bukatzeko beste bi albiste, Arian ataleko berri batek hauxe dio, etaren armagabetza nazio batuen erakundearen irizpidekoa. Eta amaitzeko makina batek harrapatu eta hil eginda langile bat Erandioko lantoki batean. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoa gaurkoan, batetik turismo kontuak, Iruñan turismoa jasangarria sustatzeko plan estrategikoa garatu du Iruñeko udalak, eta bestalde beste gai batekin aurrera eginen dugu, izan ere musulmanendako ehorzketa zerbitzua eskainiko du hemendik aurrera Iruñak. Bukatzeko, atzo bertan Iruñan Kataluniarekin bat egiteko hainbat elkarretaratze egin ziren eta hortxe ditugu atzoko erakusle diren bi argazki. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur Kondestable Jauregian familientzako euskarazko tailerra egonen da Sarasateren ondarea izenburuarekin. Arratsaldeko 6etatik 7:30 izango da, doakoa da eta inskribatu behar da aurretik. Gaur ere, irailaren 24 arte, ospakizunak Guarten, anaitasunaren jaiak. Ostiraletik igandera, Iruñeako Alde Zarran San Fermin txikitu ospatuko da.
Bihar ere Burgoen plazan kontzertua Takoma taldearen eskutik. Arratsaldeko 8 izango da, doakoa da eta Zentral Kafe Antzokia da bere antolatzailea. Bihar ere arratsaldeko 8 beste kontzertua egonen da Baluarte Jauregian, Nafarroako Orkestra Sinfonikoa, sarrera 30 euro. Ostiralean ere Atarrabiako Kulturetxean kontzertu omenaldia Leonard Coheni. Arratsaldeko 8 izango da eta sarrera 3 eurokoa. Bihar ere beste kontzertu bat Enklabe taldearen eskutik. La Carbonera tabernan izango da, doakoa da eta gaueko 10:30 izango da. Larunbatean Baluarte Jauregian Nafarroako musika garaikidearen jaialdiaren barne urakoa ikuskizuna eskainiko da. Arratsaldeko 8 izango da eta sarrera 10 euro. Larunbatean Iruñako Gaztelu plazan beste kontzertu bat, La Pamplonesaren eskutik. Arratsaldeko 8 izango da eta doainikoa. Larunbatean eta igandean arratsaldeko 7 Gaiarra Antzokian antzezlana eskainiko da. Izenburua La Tabernera del Puerto, sarrera 26 euro. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Irailak 21 dugu gaurkoan ostegune ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Abian da Iruñeko udal hilerrian herritar musulmanendako ehortzketa zerbitzua gainerako herritarrei eskaintzen zaizkien baldintza berdinetan emango da zerbitzua salbu eta ehortzketen orientazioari dagokionez. Bestalde Iruñeko turismo planak 5 lerro finkatu ditu turismo jasangarriago bat sortzeko produktu berritzaileekin lan egiteko aukera egonen da. Bestalde emakumezko ekintzaileei zuzendutako lehen jardunaldia hasiko da gaur Iturramako Zibiboxean, interneten marka pertsonal bat sortzeko aukera izanen da ikastaro honen bidez eta 3 saio egonen dira osotara. Bestalde gaurkoan musika entzuteko aukera izanen duzue Gazteluko plazan, azkeneko txisto eta gaita da dantzaldia izanen da ekainaren 13an hasi zen eta gaurko emanaldi arratsaldeko 6:30 aurrera abiatuko da. Bestalde antzerki kontuekin aurrera eginez, Iruñeko udalak antolatutako aurrentzako antzerki testu lehiaketa Maider Galarza eta Xabier Artidek irabazi dute euskarazko modalitatean eta gaztelaniaz berriz Javier Izkuek 55 lan aurkeztu dira osotara lehiaketa honetan. Eta asteburuari begira San Fermin txikito dela eta tabernetako ordutegia luzatu eginen da larunbatean eta igandean goizeko 6ak arte. Eta robotika tailerrak izanen dira Zibiboxarean hilabete honetako ostegunetan 8 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzendua izanen da. Aurrera egin dezagun ostegunero egiten dugun moduan lehenik eta behin uharterekin, asteburu honetako larunbat eta igandean jaietako azken egunak ospatuko dituzte uharten. Bestalde irailaren 15etik urriaren 3 bitarte, bi data hauek barne liburutegia itxita egonen da herriko jaiengatik eta oporrengatik. Eta bestalde deialdi gehiago ere baditugu uhartealdean, helduentzako euskarazko bekak eskatzeko aukera daukazue irailaren 1etik 29ra. Eta bestalde euskarazko udalekuetarako bekak ere banatuko dira, data berdinean eskatu daitezke irailaren 1etik 29ra. Eta bukatzeko joan gaitezen Oltza zende aldera, erantzun diezaiogun matxismoari urriak 21 larunbatarekin goizeko 10:00 ordubietara Arazuriko igerilekuetan izanen da ikastaroa eta 5 euroko prezioa du. Bestalde haur masaje kurtsoa ere egin daiteke Oltzako zendean, urriak 20tik aurrera izanen da, 5 saio izango dituzte ostiraletan, arratsaldean, haurreskolan izanen da eta 20 euro ordaindu behar dira. Bestalde risoterapia ikastaroa ere egiteko aukera izanen da, lehen tailerra urriak 6 hasiko da ostiralarekin, arratsaldeko 6etan Ororbiako kulturgunean 5 euroko prezioa dauka. Eta ikastaroekin aurrera jarraituz, gorputzaren berreziketa globalaren ikastaroa ere izanen duzu Oltzako zendean, urriko astearte guztiak izanen dira 7:00-tik 8:30. Eta gaurkoan zinema kontuak ere izanen dituzue Oltzako zendean, filma eta jarraian solasaldia izanen da Nebraska ikusteko aukera, arratsaldeko 7:30 Ororbiako kulturgunean.